Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon kafezale zareten horiei. Eta arratsaldeon bereziki Laiene eta Gogor izena dutenentzat. Sehaska egutegiaren arabera gaur baita zuen eguna. Gaur, hodeiak eta ostarteak zeruan. Goizean eta gauean behe hodeien tarteak izango ditugu, batez ere Kantauri isurialdean. Baina, eguerdi partean ostarteak zabalak izango dira. Arratsaldean ezegonkortasuna handituz joango da, eta zaparra da trumoitxua bota ditzake kostaldean, temperatura 23-24 graduren bueltan ibiliko da, barnealdean berriz, pixka bat gehiago, 26-tik 28 igoko dira. Eta hau, eguraldiaren iragarpena egingo duzu egunero? Ez, a ber, Beli. baina Peio Zabalari omenaldi egin nahi izan diogu. Gaurko egunez jaio zen ofizio gariko gizon hau. Fraide Frantziskotarra, euskal idazlea, irratiko aurkezlea, musikazalea, meteorologoa. Bakizu zein den Peio Zabalaren musika talde gogokoena? Bota. Tempora. Badoan airea da atzera itzultzen den lurrina bizi ditugun gizaldien ipuina. Iñaki, utzi txiste txarrak Twitterrerako, bale? Ez. Twitter ez atxistentzat. Twitter ez tabaidatzeko da. Ikusi duzue azken debatea? Ez, baina utzi pentsatzen. Kuña versus Ezkerra. EAJ versus Bildu. Ondalea obraren alde edo kontra. Metroa baiala ez. King Kong versus Godzilla. Ez. Oraingoan argindarra izan da protagonista. Bai, nik ikusiet. Gure kontsumo ohiturak aldatuko dituen argindar faktura berria atze ezarri zuten Hego Euskal Herrian eta Espainian. Energia kontsumoarentzat 3 ordu tarte egongo dira. Puntako orduak, garestienak izango dienak, ordu lauak edo prezio ertainekoak, eta haraneko orduak merkeenak izango direnak. Eta sekulako eztabaida sortu honek gobernuaren aurkako kexa ugari irakurri ditugu. Baina ez da hor, eta ez da gobernuarekin. Tarifa aldaketen iragarpenarekin albiste bat irakurri genuen. Hau da, nola aurreztu genezaken dirua goizeko 3 arropa lixatuz. Eta garrantzitsuena gure sistema elektrikoaren arazo sakonez hitz egitea izango litzateke, baina beste mota bateko eztabaida sortu du honek Twitterren. Oraindik arropa lixatzen duzue? Arropa lixatzen dutenak eta lixatu gabeko arropa erabiltzen dutenak. Ni ageridan bezala lehenengoen alde. Baizean, ni ez. Osa, gaur egun arropa asko ez da plantxatu behar. Bueno. Ikusten hor dago eztabaida. Gero Maia Beitia gure filosofari kutxuna dator eta berari ere galdetu beharko diogu. William Shakespearek zioen moduan lixatu ala ez lixatu. Horra uzia. Eizu, oain Maia aipatu ezula, zerri buruz zitzen dugu gaur? Zoriontasuna izango da gaurko protagonista. Wow. Eta entzule eta kolaboratzaileei zoriontasunaren definizio eskatu diegu, behagintzako zer den zoriontasuna, eta ez da lan erresa izan. Ni oraindik hitzen bila nabil. Beraz, musikaren eskutan utziko dut. Babesten ginen, irrifar bat nahikoa zen, gaueko iluna argitzeko, gure begien isladapenak etorkizuneko argi.
Eta ezaztu musika gaurko elkarrizketa akustikoan, Gorka Hermosa akordeoi jolea. Wow! Eta euskal musikari batzuen ibilbideari erreparatuko diogu. Bereziki Mikel Abregorena, ez da Iñaki? Hoixe bea. Ba, entzun ezagun aurrera pentsoa. Egiak baote, egiak baote. Aizue bino albiste bat, eguraldiaren iragarpena, eta gaurko edukiak ere aipatu ditugu, baina efemerideak ze. Gaurko egunez jaio zen Ane Gabarain, euskal aktore ezaguna. 2 eta 1, Jaun da Jabe, Mi querido Klikowski, Patria, bueno, telebistan, antzerkian eta zineman lan ugari egin du. Zorionak, Ane. Eta gaurko egunez jaio zen Pedro Guerra abeslari kanariarra. Gazte-gaztetan Taller Canario de Canción taldea sortu zuen Tenerifeen Rogelio Botantzekin batera. Gerora bakarrari gisa aritu da, bere lehenengo diskokoa da Contamíname abesti hau. Que va con mi rama tendrás abrigo, contamíname, mezclate conmigo. Que va con mi rama tendrás abrigo. Cuéntame el cuento de las cadenas que te... Eta gaurko egunez, 1974ean Emmanuel film erotikoa estrainatu zuten. Hego Euskal Herrian garai hartan agintean zegoen Espainiar frankismoaren zentsuraren ondorioz, filma zinema-aretoetara etzan iritsi. Beraz, euskaldun asko Ipar Euskal Herriko zinema-aretoetara joan ziren pelikula hau ikustera. Ba, nik beste pelikula bat aipatu nahi dut. A Gaurko ber, bota. egunez, 1985ean, The Bridges of Madison County, Madison konderriko zubiak filma estrenatu zuten Clint Eastwoodek zuzendu eta berak eta Meryl Streep aktoreek antzeztu zuten. Abestuko dizut gauez, udako ilargi beroetan itxaron zaitzaket, Madisonen zubietan. Aizu eta gaur korrikalarien munduko eguna da. Epe! Lehenengo aldiz 2009an ospatu zuten eta 177 herrialdetako 2,5 milioi korrikalarik parte hartu zuten. 15 kilometro korrika egiteko konpromiso hartu zuten. Wow. Wow. Atzo triatletak, gaur korrikalariak, uste dut kirol gehiago egiten hasi beharko dugula, Ba... Nizten nago oso adose. Zeba, Ze, 2 orduko irratxoi bat egitea ez alda, ba, nahikoa... bai, Oi, kirola da. bai, egia da. Ba Korriketa hori, fisikoa bai bentsat. ba hori, gaur ekainak 2 dituela, eta asteazkena dela. Ongi etorri bigarren kafera. Zuekin, praktiketan sekulako nota lortu duen pertsonajea. Amaia Resende Egiluz. Eskerrik asko eta kaixo, kaixo. Eta aspaldi bukatu zuen komunikazioko gradua Iñaki Lasaeturak, eta ez dakigu nota onak edo txarrak ateratzen zituen, baino guk ongi etorria emango diogu. Atxaldean. Lizentziatura eta nuen nik. Helduegia naiz. Eta ni goiure izan dia. Besterik gabe.
besterik eguna igaro. Naizta etxaiek hori lukete nahiago. Abesti hau Amaiak aukeratu du. Bai, Beraz, maite duten tartea, Amaiak abiatuko du. bai, hau da nere maite duta, abesti hau pila bat gustatzen zait, eta duela urte pila bat ezagutu nuen, bertso udaleku batzutan, orduan kriston oroitzapen onak dakarzkit abestiak, eta berriro entzun dut, aspaldi entzun gabe nuela, eta maite dut horrekin batera oroitzapen onak etorri zaizkidala. Entzun. Sarri otegi diren izaren artean, nire Espainak zure Espainen eskean, gertu sentitzen zaitut. Eta entzule batek, Jon Lizek, bidali digu bere maite duta. Bai. Jon Lizek dio, maite ditut eus hitzarekin jokoa ematen duten gauzak, adibidez Among Eus. Among Us eta eus egin arteko hitz jokoa. Eta beak maite duta botatzeaz gain, spam pixka bat egin dio, ze dio, bide batez, Among Eus partida izango da gaur iluntzean Arkakusonen kanalean. Wow. Beraz, ordua plana. Hori da modua guk spama ez zabatzeko, Jartzen du maite dut batekin sartuta hor, eta hor gatu behar du. Azkarra da muti, Iñaki, zuk prestatu duzu maite duta? Noski baietz. Wow. Bota, gaur bat edo bi? Bat egenekoa. Astelenean bi, gaur bat. Astelenen Amaiak komentatu zuen, azizan abiatzen bere maite duta amets gaizto baten bitartez, eta gero esan zuen esnatu zala, eta lasai zehola kontatu zelako amets gaizto dala, nik horreko baten ukirun amets gaizto bat, gaina nahiko rekurrentea dala, naiz luzatuko esplikatzen, baino, behin bainagotan dakaten amets gaizto mota bat, eta esnatu nintzen, eta nekan ez nion ondo. Nion ondo momentu horretan, gero lo hartu nuen, baina. Eta errepikatu dan zerbait da, eta hartu, eta lagun bati bidali nion audio bat, nire ametsa esplikatzen, ze neskau nahiko mistika da, ipatu izan beste maite dut batzutan, eta beak ere esateu erdi zorgina dela. Bidali zian esplikazio bat, esateko zertzan ere burutik anpertzana ametsa horretan, luzea eta sakona. Azaldu zian bere ustez, zer izan daitekeen. Eta ezagit arrazoi duen, ez dakan arrazoi, baina bintzat esplikazio polita, luzia eta sakona izan zen, eta hortzen ere maite dut. Ez amizkaiztoak eukitzea, baina bintzat lagun bat eukitzea horrelako esplikazio politak eta honak ematizkitenak. Itzalpean tristerik eguna igaro, naizta etxaiek hori lukete nahiago, bihotza daukat inoiz baino baskeago. Sentimentuak preso hartzerik ez dago. Gizu ez maite dudan nik? Zer? Ez, zuei galdetzen dizuet, ez dakit. Ez dezu prestatu! Ez dut prestatu. Saiatu zea, hola, simpatika naiten, bine? Baina, ez dut prestatu. Aizu. A ber, gauza asko maite ditut, baina gauza asko maite ditu dela dagoeneko esan ditut. Gauza horiek esan ditut. Esan dezakezu maite dezula bere kolorea? Bai. Hori izango da. Edo enbiria ematen dizu. Nere maite duta. Edo belarritakoak. Ez. Segundo bat, badakit zer den nere maite duta, badakit. Oporeta joten zeanean, eta ez dakit, zure ingurukoak egun batzutan ez dituzu ikusten. Eta gero bueltatzen zanen, badago, ez dakit, xarma berezi bat, edo giroa desberdina da, ze ez dituzu ikusi ingurukoak egun horietan, eta hori sentsazio polita da, baina batzutan nahi gertatzen zait, ni joan gabe, nire inguruko dianen juteianak eta bueltatzen dianen, nik badaukat opor sentsazio hori. Eta kontatu eta zemuz eta hau eta beste eta zenbat egun ikusi gabe. Eta batzutan, polita da, etxetik atera gabe, bidaiatu izanaren sentsazio hori eukitzea. Eta gaur, Maia Beitia etorri da. Eta badakigu ibili dela, nola esango dugu, porai ibili da, eta etorri da
ez dakit dauke kolore berexi bat, ez du negu kolorea, ez, batez, streamingetik jarraitzen gaituzenok ikusiko duzu, bereziki besoetan, ze kolorea ekarri duen, eta kamisetan ze kolorea ekarri dugun, ze kolorinetako kamiseta bat ekarri dugu, beraz, nik maila ikusten dut, eta... Oporretara zoaz. Bai, eta oporretara noa. Beraz, hoi da le maite duta. Eta streaming bitartez nabari da, Hainetxe begiratzen streaming hori, eta nabari da kolorea. Eta guain maia, hor mikrofonoa zabalik, zein da zure maite duta? Bueno, ni gustaten gazta lan barri bateako proposamenak esateztenin. Ni aurkezten naz, kandidata, neure kolori pasiatea, kalintzi, jentik opor sensazio eukitzeko oso ideia hona erizten gazta. Zeuen nahi zuen inijungo naz oporreta eta gero hori transmitiun gotzuet. Eta kamisetako kolorik holan dana, esaten dana, txilixoko kolori morun, da fosforitu potentik. Apropos ekarrirot, honek alaitxasune transmituten da, ze gaur zoriontasunai buruz berroa etxeko baltzez jantzitxez nitxan etorri. Ez, egia da, ez. Ba, izu? Listo, ez da? Lauk esan dugu gure maite duta? Bai. Horrek esan nahi dugu zoriontasunaren munduan murgildu gaitezkela, ez da? Bai, noski. Ba, hori ere maite dut. Bagoaz, aurrera. Teia Fabrika, Donostiako Egia auzoan gaude. Proiektu eraldatzaileak garatzeko espazioa, elkargunea, tresna gara, kolektibo eta pertsonei zuzendutakoa. Gure areto multifuntzionalak, bileragelak, bulegoak eta coworkinga zuen proiektuen zerbitzura daude. Elkarlanean sinesten duen komunitatea gara. Zatozte gure teiatupera. Harremanetarako irubebikoitza teiafabrika.eus. Ze polita geratuko zaitela tuita, kafetxoa iluna barrakotzeko gintzak, arrakastandiko pertsona naizela, ez nazazu itzegin famatu ez zarela. Lagun asko ditut milaka zaretan, dirua soberan bitu erlojua, betaurrekoa bezala markakoa da, esan duzu ikusten daukaten ospea. Atara zure argazkia, zoriontasun atzua. Eta esan dugun bezala, zoriontasunaren inguruan hitz egingo dugu gaur. Eta horretarako nik zoriontasun hitza bere izenburuan aipatzen dituzten abestien zerrenda bat topatu dut. Eta hau da zoriontasun antzua, akabu taldearena, baina gehiago entzongo ditugu eta estilo askotakoak. Baina zoriontasunari buruz hitz egiteko Maiak abiatu beharko du tarte hau. Nola egin nahi duzu, Maia? Zelanik, pentsarot, lehengo jentia igaldetzi ia eurak definiuteko gai dizen, zoriontasune, ze ez da baperreza. Emoten dauze, lortu behar duen zo, zer dala gaina imperatibo bidez, ez? Zoriontzu isan bigaz. Baina zer da? Eta, klaro, hor azten diz problemak. Bai, eta guk galdetu diegu kolaboratzaileei, eta entzule batzuek ere bidali dizkigute beraien mezuak, eta entzun egingo dugu. Ea zer den zoriontasuna bigarren kafeko kide eta lagunentzat. Zer da zoriontasuna? Ez dakit nola esan. Zoriontasuna ez da bilatzen, ez da aurkitzen ere.
Ez daki zehazki zoriontasuna zer den, baina hori bai, zoriontsua naizenean, ez dut galdetzen nire buruari zoriontasuna zer den. Zoriontasunaren inguruan hitz egin da, nitzako nik uste dela kezkarik gabe ibiltzea. Garai hortan denboraren pertzepzioa galtzen dezula eta bakarrik kezkatzen zaizula lagunekin edo bikoteekin egotea eta ze planitia. Eta orokorrean kezkari gabe egotea. Baina, nintzak zoriontasune da dekosun horregaz eta zain horregaz lasai, arro eta gozamenakin bizitzen dakizunean. Hori da zoriontasuna. Kaixo, Dona Paianiz Nieto naiz, eta niretzako zoriontasuna egunerokoan bizitzen ditugun emozio ezberdinak onartzea da. Hauek onartzen ditugunean oreka lortzen dugulako eta ez dugulako haien kontra borroka egiten. Eta horrek nolabaiteko lasaitasuna, pakea edo harmonia sortzen dugu guregan. Eta hori da nik behintzat ezagutzen dudan zoriontasuna. Niretzat lagunekin egotea eta beraiek eskaintzen diatena disfrutatzea. Hori da niretzat zoriontasuna. Hor. Zuhaitz baten azpian, bere itzalpean txoriak eta haizea entzutea. Niretzat zoriontasuna gauza asko izan daitezke, ez da? Batez ere, ez dakit bizitzan helburuak izatea, ilusioa, ez? Piztuta mantentzeko. Helburu horiek osasunarekin, ez? Partekatzeko aukera ematea maite dituzun horiekin. Eta hortaz gainera, naturatik gertu, ez da? Konexio hori mantentzeko eta benetan garrantzitsua zer den garbi edukitzeko beti. Bai, zentzue izan dezala bizitzak alegia eta zure buruarekin, pakean eta besteekin, lasai, ez? Bizitze hori da niretzako zoriontasuna. Bai, sortzea ere bada. Niretzat lagunakin mendibuelta bat ematea eta gero aperitibo hartzea. Bizitza ez gozatzea, maite dezun jendearekin. Zoriontasuna deskribatzean ikuste dut dela gauza bat oso zaila. Azkenean uste dut dela zerbait abstraktoa bakoitzentzako zerbait desberdina izan aldana, ez? Eta orduan ez nuke jakingo zelan deskribatu exactamente zer dan zoriontasuna. Egia da, zoriontasuna sentitzen duzunean, badakizula sentitzen duzuna hori dela, ez? Eta egia da, askotan zoriontasuna sentitzen duzuela zerbait gogoratzerakoan, ez momentuan, baizik eta ze zoriontsu nintzen momentu hortan, eta zelan nintzen konturatzen, ez? Eta kuriosoa da, baina nik uste azkenean zoriontasuna zerbait pentsatzen duguna baino zerbait simpleagoa dela, ez? Eta egunerokotasunean dagoela. Eta ez gaitela konturatzen askotan. Bizitza horretan edo errobera horretan gaude sartuta eta askotan ez gara konturatzen zoriontsu garela, azken finean. Zoriontasuna da, tripan agujetak izatea, par gehiegi egiteagatik. Zoriontasuna, hori badela galdera erraza eta erantzun zaila. Ez dakit, zori ona izan daiteke, zori txarra ere bai, baina zoriontasunak horrek
onetik asko dauka, ona bera eta tasuna amaiera ere bai. Ez dakiz zer dan niretzat. Nahiko nukeen guztia edukitzea? Ez dut uste. Segurazko gehiago da, nire kasuan, pozik bizitzea, besteak errepartzu ikustea, denon ongizatea edo justizia osasuna desiatzea, baina hori bermatzea ezinezkoa da. Adibidez, ez dakit, batzutan zoriontasuna izan liteke, horrez ez dago felizidadia, baina felizidadia horrek inusientetik ere badu pixkat eta hori ere ez da. Eta ez daukate ezer da zoriontsua dira, hori oso esaldea arriskutsua da. Beraz, ez zoriontasuna da, zuentzat onena desiatzea. Musu bana. Bueno, Maia, ze iruditu zaizu gure audiotxo hau? Zoragarrixe. Oso politxe batzuk entzun den eukazen, beste asko ez, apuntaten egonaz, ze gauza batzuk neutzako barrixa zin, eta salako politxera olako gauzak entzuti. Bai, eta azkeneko momentuan, nik uste inbidiak jota iritsi zaigu, El Salvadorretik zoriontasunaren definizioa. Zeinen haute. Ez tokit? Hau txa ezagutzen duzuen. Nik zoriontasuna beti lotu izan dut, ez dakit, asmoekin, utopiarekin, askatasunarekin, bizitzan noruntz eta zerk mugitzen gaituen horrekin. Baina badira urte batzuk lagun batek, bera norbere lanketa budista, tan murgilduta zebilen, eta esan zidan bizitzan mitoa kentzea zala. Bizitza asmo guztiak kentzea zala, eta guzti hori kentzen zenuenean bidetik, agertzen zala oinarrizkoa, esentzia, garrantzitsuena ez. Eta uste dut arrazoia zuela, orduztik asko mandit pentsatzeko horrek guztiak, eta oso privilegiotik bizi dugula batzutan gure zoriontasunaren pertzepzioa. Esango nuke hor da bilela, ez, gatazka eza horretan, arazo ezean, ondo egotean, ez, gorputza eta burua hor itxaso bare baten parean dauden hortan. Zagit, Nina Simonek zion askatasuna beldurri gabe bizitzea zela, eta arek ere arrazoia kaso zoriontasuna horti da bilez, gatazka eza horretan edo. Orain bai, denak entzun da. Beste baten batek bisaltzen bara hube, guztua entzun gau. Nire helburu de honei apurtxua formi emoti, eta batez be ikuspegi historiko filosofiko batetik gaur egunin emoten dizen definizioik ulertzi, ze asko errepika etxen diz, eta korronte bateku, gero bestekutiz, eta gero nahiko neuke bai esplika gaur egunin, nik uste zoriontasune kapitalismuk sekuestran jabela, eta perbertiue bai neurri handi baten, eta gainetik horretako erabiltzen dabe, tradizio filosofikoko hainbat korronte esaten ez hori estoikurero, hori epikureuk esate ben, eta hori guzur handi bat erizten gazta orduan. Aztertzen azteko hemen jentik zerrezan da ben, holan, batek baino gexaua esaten da, konpainixi, lagunakin disfrutati, mendibuelta bat, eta horrek akorderatxe ez da Iliada aipatu genunin, Akiles burumakur, lagun hilgakolako eta ama etortengako, eta bizitzin ingurun berbaitzen dabe. Hau alda bizitza? Bizitzi olako gorrara ama, eta amak erantzutetza, ondarrutar erantzutetza bai txotxo. Bai, eta ondo bizitzeko zerren birdot. Ondo jan, ondo loen, eta konpainixiaz disfruta. Eta komentaten nune bertan momentun Iliadak zelako pista importantik emote eskun. Eta bada importanti, gero, jente askok esaten dau, kezka baik bizitzi, arduraik ez eukitxe ez, preokupazioitxik libre. Eta hori ikusiko bai
epikureuk euran modutan eta estoikupe bai, oso, bueno, ikuspegi desberdinetatik, baina bai aldarrikatzen dabe, ez? Hori badala importanti, gauzi deze horrek ardurak ze pixoak erre, eta zemate arte afektatzen dabe, eta guk horren aurrin zerre aldoen egin. Eta gero politxerizten gazta bai bateke esan da bena, ez? Zoriontzu gazenin ez ga konturatzen. Nik entzune ban, bueno, urte batzuk, zoriontasune dela itxaron gelan gazen bitxartin, sentiuten duguena. Wow. Itxaron gelan gauden bitarten sentitzen duguna? Bai, osea, zoriontasunan zain bazaz, itxaron gelan zazela jako gatzu. Orduan horrek ze ikusi handixak arro, bai, ze espektatiba, ze igurikapen dakau, ze itxaropen dakau ez. Honek inigok esan da bena, bizitzan askatasune eta ideal utopiko horrekin. Hori dana, horren danan zain baga zoriontzu izateko, bueno, pues igual, gatxeukiko, kendu hori dana, eta besta eskok esan da bemorunez, egunerokotasunin murgil jute, baina ikoneuke hasi, eta hemen ikusten dana zoriontasune, gaur egunin ulertzen dugu egoera mental bat morunez, ez horren beste igual pasibotasunetik, zoriontasunan bi egun gainke, baina baide zoriontzu naz, eta zoriontzu sentiuten naz. Bueno, hemen, lehenengoko desberdintxasune, aintzinako griegu kandik, eurak deitzetzen eudaimonia, euda ona, eta daimon da espiritua, orduan da espiritu ona, ero aldarte ona, baina ez dakar itzulpena zoriontasune bakarrik. Eudaimoniak gauzak gexaua barkaten dau, eta esan nahi da bena da bizitza aktibo bat, osea, aktibidadiaz lotutera, ez horren beste ni zain naz eta ia etxen gazta da, eta gaina euran uste esan, filosofia praktikoko helburu gorena, ez? Zelanik ondo bizi. Eudaimonia itzuli daike ondo bizitzeaz, zerren birdonik ondo bizitzeko. Eta horreaz lotutako galderak ja ongia bebai sartzen da hemen, ez? Ongi bakarra da, ala ongi asko daz. Eta ongi desberdin asko badaz, danak maila bardinindaz, ala jerarkixan bat da. Galdera asko. Bai. Pilo bat. Wow. Eta orduan, Aristotelesek esaten da bena da, ondo bizitzin ongia dala, benetan ongi gorena. Ze, klaro, Platonek etxen da bena da, akordaten bazaze, hau kurtzu hasieran komenta genuen, eta normala ez dute eukitzi. Platonek esaten dauze ongia, ez? Olan, ideien mundutik ongi absoluto, eterno, betiereko bat. Aristoteles hori baino praktikuagoa da, eta Aristotelesek esaten dau, ez? Praxisaz lotute dala politika, arte bat, dan morun ez da zientzia esakto bat, politika eta etika, ez zelan bixi, zelan alkarreaz bixi. Orduan ez da ongi absoluto bat, zinoke bakotxak bilatu bir dau. Zeren arabera, bakotxan naturin arabera. Ez hemen askotan pare batek aipatu da bez, naturiaz lotute, naturiaz konexioin, baina ez naturi kanpokuaz, zinoke naturi geure naturi, ez geure isatiaz. Eta hor, Aristotelesek definuten dau, geure naturi ez, geu zetan gazen ona zerremoten gazkun ondo ondarrun esaten duguna, famau zetan gazen, horren arabera garatzi, geure potentziala garatzi, ez, loratzi de zoriontasunen mongozkune. Eta hor ja sartzen gaz bertutikin. Eta hunaiko neuke aipatu bai, zoze interesanti de. Zolan, pentsatu gainetik, jende gexenak zoze entzunde dakauela, baina bertutik aipatzen duguenin, Aristotelesen ikuspegitxik ez gabiz bertute kristaun ingurun, pietatea eta karitatea. Baizik eta diz, ezagugarri batzuk, eta bera kontinuum baten ipintxetxuz, ez? Adibidez, bilurtixe golaike punta baten, imagina, kategori bat dala, ausardia. Eta ausardia zelan neurtzen dugu punta baten dakau, koldartasuna.
edo koldarkeria, bai, keria, toasuna baino gehiagoa keria, koldarkeria, eta beste puntan dakau ausarkeria, osea, erderaz esaten da temeridad, ez? Gexei eukitzi. Batzutan bilurre premina eskure bebai, jakitzeko, eta horrein neurririk ezpatzau hartzen, gexei guz beste punta orduan, erdibidi de, ausarta bere neurrixan isati de bertutea. Edo bardine diru gaztateko orduan, zu izan zainke xurra, ero izan zainke gaztatzaile bat, eta hemen bertutetzu de erdibidin dana. Eta hori dez, erdibide, Aristotelesek esaten da benin, bertutea erdibide dala hori neurtxu, oreka baten mantentzi. Eta hori aipatu genuen bebai, neutraltasunan inguruko zaiun, esate genuen jente askok pentsatzen dau, bi ikuspegi diferentetan, erdibidi dala bertutetzuena, ez jaun Andreok. Eta hirugarren, bueno, gaur egun ingenieruaz ez da ondo zelan, Ene, sartuna saltza baten. Ene bana nahi. Entzule hitza erabilizak ez. Bai, hori da, entzule. Entzule. Erdibidi, izan birde olako kontinuum baten gabizenin, eta ez gu injar korrelazioi baten aurrin bagaz, erdibidi hartzen baro, zapaltzaile justifikaten gabiz. Hori de, bere momentun, bere izten alegin juginana. Baina, eta hau oso politxera, Aristoteleseke hau dana lotzen dau jakindurixiaz, oza, bizitsi zelan ondo bizi jakitxiaz. Eta berak esaten dauze, badala bertute bat, ez dakarrena mugaik. Oza, ez inoiz ezin jau gexeirik euki, ez da estremoik. Eta bertute hori da? Zuhurtzia. Pertsona bat zuhurrei... Ezin da inoiz izan? Ezin izan. Zuhurrei? Ez. Ai, ni nago ados, Ui, ama. Bueno. Aristotelesen aurka, hemen. Bai. Ui. Aristotelesen aurka perfectamente junzainke, baina zuhurre bada neurriz jokatzi egoera bakotxan aurrin, berak horrei deitzatza, jakintzu isati, baina ez jakintzu dakixelako, zenok hori aplikaten da belako egoera bakotxan aurrin. Ez dakit, oso ados non Aristoteles. Arrisku puntu batek horrek laguntzen du jakinduriarekin. Baina igual zuhurtzia ez da arriskuaz, zenoke tontokesiaz. Ja. Venga, vale, ados nao Aristotelesekin. Vale, zuek irabazi duzue. Orduan, Aristoteles amaitzeko, eta honeaz tandiaz, etikako galdera oso importanti izan zen, bere momentun, eta eztabaida asko egon zen, zoriontzu izateko ia bertutik ze eragin jakarren, eta ze erlazinoi dan, eudaimonia eta bertuten arten. Jarrai dezagun. Bai, ikusi dauen morun zoriontasuna eta ondo bizitzi ez dakarrezetan euneko unin sinonimuk izan, hor bada, ez, ondo bizitzi gexaua barkaten dau, zoriontasune baino, eta gaina aktibude, ekintzide. Eta gero beste terminu bere iztuko duena da plazerra. Plazerra eta zoriontasune ia bardinak dizen. Eta hemen, Platonek, beran Georgias liburun Kalikles protagonistik esaten dauze, erozein desira betetik placer gorena aldabela eskaini. Eta ordun Sokratesek erantzutetza, zuk asguri barakazu eta aska etxik plazerra emoten batzu. Bizitza guzti aske etxen pasazainke. Osa, azke, askurine, baina horrek benetan zoriontzuen gozatxu. Orduan horrek ikusten da, plazerra eta zoriontasune, ez da zela bez ekiparata. Egia da. Bakizu zer dan plazerra? Eta, bueno, norbaitentzat zoriontasuna, ze Inigo Asentzio Lurbidek idatzi du txatean, zoriontasuna ere bada
zuen zoriontasunaren inguruko hausnarketak entzutea goizeko 8:30 bigarren kafea entzuten, hartzen eta itsasoa parean dela eta argazkia daukagu eta jarri egingo dugu. Hemen streamingean denok ez dakit, inbidiaz hiltzeko. Jon Luisek erantzun dio, hori postal bat da, ez zoriontasuna, eta argazkiarekin berresten dugu Jon Luisek esaten duna. Postal bat da. Egia da. Ba bueno, inigo postegea zoriontsu balin bazea gu entzuten. Emaidazu bizitzaren euskarria. Eta entzule batek galdutu digu ea ze abesti den hau, eta da zoriontasunaren bila, The Upper Room. Eta guk zoriontasunaren bila jarraituko dugu, Maiarekin. Bueno, ni bile, hausnartzen. Eta etortzen mara, ongi horria izango da. Etortzen mara jakingo etorri dala. Bueno, plazerra iburuz, plazerra eta zoriontasunan ingurun zelan ez dauz aipatuko epikureuk. Eta epikureismu. Ze gaur egunin askotan entzuten da ez gure gizarti epikurearra dala, eta hedonisti plazerran ingurun oinarritxute. Epikureismu Kristo aurretik 351 urtin epikureok sortuan, eta esaten dauze plazerran bilaketi eta ataraxia bilaketi bebai. Horren bitxartez lortzen dela zoriontasune. Zer da ataraxia? Da astoramendu gabezia. Lehen aidan bestek aipatu da benez, kezka eta ardura ikese ukitxi, eta hor odei baltzik burun, hori ja epikureuke aldarrikatzen ben. Eta lorategi baten batzen zin, lagun hartin, plazerra, eta orduan, klaro, esatezu zer, orgiak etxa dedikaten zin. Ez, retiro intelektuala zan. Eta esan duzu, pena puntu batekin, orgia, retiro. Ai, gentia apuntateko, listota, bibidar pentsakora be. Bueno, entzule batek esan dugu, behantzat zoriontasuna dela lurren etzan da zuaitz bati behi da, txoriak nola etortzeian zuaitza, lorategi hortan zoriontsu izango zen entzuleo? Bai, gauzireze epikureismuk bai bere izten da bela placer fizikuk eta placer intelektualan arten. Eta esaten dauze fiziku bai berdala, ez da? Jati, berotasune, ero konpainixi, baina gero bat ez be, liburu bat irakurti. Osea, placer intelektualai bai emotetzen garrantzi handixe, eta lehen Aristoteles komentatu memorun, osea, azkanin arrazionaltasunai ez bakarrik sensazioi fizikoa, ez que arrazionaltasun eta intelektualidadik be oso paper importanti jokatzen da bela hemen. Esan birde, horra jardin eta emakumik eta esklabupe bai sartutzen zinela. Guk juten bagaz, aintzinako Greziko polizeta, ez emakumik, ez esklabuk, ez euken gizonezko hiritarran eskubide bardinak, ez euken estatus bardinik iselan ipez, baina hemen jardinin bai alzen sartu, eta orduan epokan bai izan gauza apurtzaile bat. Eta gero, komentade bai plazerran artin, gustaten gazta bere izten da bela placer naturalak eta preminaskun artin, beharrezkun artin. Komentaro buena, jan eta berotasuna adibidez. Gero placer naturalat izenak, baina ez dizena preminaskuk, elkarrizketa goxo bat, edo sexuk emolaikene plazerra. Eta gero ez dizenak naturalak eta ez dizenak preminaskuk. Ohorea, boteri, diru. Orduan, eroserrek ez da gualixo. Edo zer ez da libre, gaur egunin esatezkun, ez da, zeure plazerra txik, bardin jotza, hirugarren munduko emakume eta umik biharrin baraz esklabutza baldintzetan, zure plazerra bilatu bizu, ez. Totalmente. Oso ondo.
sopera gabiltza gaur, Idatzi dut oraintxe bertan. Zoriontasuna ere bada albizturretik entzutea bigarren kafeko kideak zoriontasuna zer den azaltzen. Ze pozik gauden, Zoriontsu gea, ointxe. Gustatzen zaigu bintzat zoriontasunari buruz hitz egitea. Bai. Zai zoriontziten gaitu baina. Izugarria da. Zoriontasunan kontzeptua eta ulermena eta hausnarket izugarria da. Eta zenbat aldiz, pasako zen, ez? Konturatzen zara gero, zoriontsu eginan, eta ez ginen ohartu. Bai. Bueno, komentako rouen estoizismuk horretan asko laguntzen daue bai. Estoizismu zenonek sortu ban 301 urtin, Kristo aurretik, epikureismute gerutxua, eta esaten dauze zoriontasune jakindurixi lortzi dala tolerantzixi eta autokontrolaz batea. Pentsatu, hemen institutun ikasitxako gezenoi ezagun etxangatzuen, ez da? Emozinoi guzti kendu, emozinioik barrunaztatezku, orduan barrunaztatezku guzti kendu, eta estoiko morun, ez? Estoiko, emoten dauze, arrizati bat izan bizazela. Estoiko izateko, eta berez ez da holan. Esan birde, oso kuriosurala, estoiko izan zen Marko Aurelio emperadori, erromatarra, gladiatorren agertzen dana, por cierto. Eta bestetik Epikteto esklabu izan zanela. Orduan oso klase sozial diferentik jarratxutako korronte bat izan zan. Eta niri Epikteto bereziki gustaten gazta, ze bizitzeko arteaz lotutako liburu bat idatzi ban. Eta ja lehengoko kapitulun esaten dau, bizitzan berazela gauzak kontrolaten dauzenak eta ez dauzenak kontrolaten. Eta guk ez duena kontrolaten da, gertakizunak bizitzan zertzuk arazo etorten dizen neurri handi baten, jentik zer pentsaten da ben guri buruz, zer esaten da ben guk hori ez du kontrolaten. Baina guk kontrolaten dugu horren aurrin dakauen jarreri, kontrolaten dugu horren aurrin dakauen pentsamentu. Orduan da, azkan finin esaten dau giltze geutakauela. Eta, bueno, gero kapitalismo inguruko beste hausnarketatxo bat, baina horren aurretik, bai esan, karo, nik 17 urte neukanin institutun esatezten estoikun arabera zoriontzu izateko aldo buena nahi izan birdou. Eta esaten eban, zetxo! Bueno, a ver. Zesatezo. Bai, eta claro, urtikin gerua eta jakintzua, espero dut, gerua eta hobetua ulertzen dut, orduan ulertzen ez nitzuzen gauzak. Bai, ametzetan etxin librera. Ametzak eukitzi oso ondora, baina zer nahi rouen aukeratuen berdou. Ni zoriontzu izateko zainbanaz, lote izitokateko inoz ez nahi izango. Nire zoriontasune enaldoten gauza baten oinarritzen barot, adibidez, ni opora ibilina zenin, nire helburu zan, neu bakarrik, olako toke tranquil egoti, el jueves irakurten. Eta jentik ezadeztan, benetan horire zure ametza, eta horretxek egin hauzo jontzu. Eta horretxek, ez dut aspira Tailandiako ondartza paradisiako, ba ez, ze igual ez najungo. Eta orduan, zer, frustrata bisibina, bastakat asmoik. Zer aldot, ba hoixen airot. Eta lortu dezu. Irakurri dezu, el jueves. Eta lortuen jot, eta ondan egin biriximo detzet. Orduan, estoizismoaz amaitzeko kapitalismuk bere ganaturau eta korronpiurau, eta esaten dago ez, natxe eta zu zapaldute egon oso modu prekasun biharrin, baldintza txarretan, baina azkanengoko berbi zeutakazu eta nahi bazu, lortuko zu eta zoriontzu izango zaz, guzurre. Ze estoikuk ez ben esaten injustizia baten aurrin isiligatu bizazenik. Eta ordan botere harreman, deskonpensau kapitalan, eta zu langile esplotaun hartin geldikon bizazenik eta horreaz konforma bizazenik. Orduan, ez korronpiutiak arrela mesedez tradizioi filosofikuk. Eta dakizu zerk egiten hauen zoriontsu honi? Ni esan dut, venga, lortu behar dugu, kanpotiarraken tarte honetan, zoriontasunari eskaini diogun tarte honetan, Mr. Wonderful ez aipatzea. Nik ez daiz erdan. Ara.
Bueno, ba, zoriontasunaz gehien dakien marka da, Mr. Wonderful. Bai. Gero komentatuko dugu. Vale. Bakizu zein nire Mr. Wonderful. Ui, esan. Nire, eta hobeto esan da, geure Espinoza. Ara. Bai, oain Espinoza kolektibizatu egin genuen bigarren kafean. Bai. Justizizin bizkat egin gentzan. Eta ez dut nahi gaurko tartia matxu, bera ipatu baik, ze bai pentsaten ban estoikun antzea, baina ez emozinoi bustik handik desprendiu bigazela, baizik eta emozinoi positibuk eta placer txikisak importantitizela esate ban. Eta gero, anekdota morun, berak bisaltze ban kartak zeiateko eraztun bat ibiltxe ban. Eta horre eraztunin agertzen zan, La Rosa bat arantzakin, klaro, Espinoza. Noski. Eta behian eukan idatzitxe, kaute. Zuhurtzia. Wow. Eskerrik asko, Maia Beitia. Eskerrik asko zeuei, placer bat. Keep calm and bigarren kafea. Gelditu makinak. Dena eginda dago, guztia asmatu da, ez dago ezer berririk esateko. Eta hala ere, ekintzaile aktiboak ditugu inguruan, berrasmatzea ohiko hitza da, eta ekarpen ideologikoak ez dira eten. Beraz, oraindik badugu zertaz jabetua. Ba zenekien munduko landare espezien hazien laurdena baino gutxiago dagoela kontserbatuta? Millennium Seed Bank ezagutzen? Joseba Garmendia eta Maialen Arrieta Arantzadei Zientzia Elkarteko kideekin izan gara ekimen azizketan. Saio, bagabiltza lan eredu ekologikoaren aldeko apustu egiten duten laborarien berri izaten. Kanpotik begiratuta baino, barrutik kontatuko baligute, Amaia Iturriarekin berriketan izan da Amaia Elizagoien. Kalera irteteko intentzioa ere badugu. Komunikabideetan, larrialdi sozioekologikoa lantzeko hainbat modu dauden bezala, herritarren artean ere kezken abanikoa zabala da. Lagin pseudozientifiko bila aritu da June Romazek. Proposamen pilulekin jonki bilakatzeko bidean goaz, gaur monodosia Etxaun Arregiren musikaren tartean. Bidaiari ekiteko pronto, gelditu makinakek 21 du airean. Jada entzun bai duzue, gelditu makinakeko azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Eta gu bagoaz aurrera musikari baten ibilbidea errepasatzera. Begiak egiak baote, begiak egiak baote. Iñaki, zer da entzuten ari garen musika hau? Ba, Goiuri, aste honetako ez aste hau. Izken hilabeta hauetako ez uste musikal handienetako bat. Gailu taldean bueltan dela iragarri dute aste honetan, eta ekainaren erdialdera argitaratuko dute haien lan berria. Begiak egiak baote. Tumaxa. Jesus, Iñaki, azken hilabeteotako ez uste musikala handiena etzea oso gora etorri igual. Esango nuke. A ver, egia da, hola zete bat, gaiu buelta nola bozten lasterrian, bale, igual, gora etorri naiz, eta zete baizuet pintza oken eta drake dierala gaiukoak? Baina, ze esan behar izaz ba. Vale. Bap? Bueno...
Vale, a ver, Negu Gorria, Kanari, Fermin Muguruza, Inoren Eroni, Nazion Reixa... Bai, euskal musika talde eta bakarlari zerrenda politia. Bino, zer ikusi du horrek gaiukin? Horrean, justu talde guztietan ibili dalako Mikel Abrego edo pintza bezala ere ezagutzen dugun, bateri jole, Ando Aindarra. Ara, Ando Aindarra. Hasi naiz bai ulertzen zergatik ekarri dituzun. Ez, Goiuri, ez. Ez da Ando Aindarra izatek, bueno, igual bai, baina ez. Nolako zen, gaur ekarri dugun proposamena gaiu taldetik abiatuta da Mikel Abregoren ibilbidea, errepaso musikatu askar bat egitea. Eta ez gaitezen, gaiuren besta bestia, igo volumena. Vale, entzun dezagun. Hau zer da, diskoan beste aurrerapen abesti bat? Ez. Hau da, gaia esan ez dakit gaiu hauskatzen dan, ze gidoi badaka, hor ez dakidan, kengaiu, gidoi gaiu, gidoia jartzen dan eta gaiu besterik ez. Gaiu deituko diogu? Gaiu deitzegu errexago izango dela, eta kontua da, talde hau ja existitzen zala, baina lozorran egon dela, 20 urte bateko hibernazio bat euki dute. Siesta eharra, Bai, siesta eharra, baina, entzun dugu horrerapen abesti hori, indar berrituta etorri dira. Interneten eta hola harakatuta pixka bat, ikasezak eguta ikusire, gaiun 1987an sortu zuela Mikel Abrego, kasu horretan Luis Andre bideogilearekin batera, eta 41 minutuko grabazio bat egin zuten irudikin, eta irudi hoiei Abrego jarri zion musika, eta proiektua juntzen aurrera, eta 2002an atera zuten Kutxa Beltza izeneko lan bat, metak zigiluan atera zuten, eta nezekan trip hop pixka bat, jazukitu batzuk, eta kolaborazio pila bat zeukan. Ezkenen da, disko bat igual gatzu dela gure euskal artxibategi honetan azturan, baina hor parte hartu zuen Okene Abregok, Zalo Aurainek, Anari Alberdik, Trio Kempes, Fernando Sapo, Drake, Holmes, Txap, Galder Izagirre, pila batek. Eta 2000-tik 2008 batea, ordun? Hoixe bea. Eta oraingo honetan, aurrerapen besti horretan entzun duguna da, Mikel laola Eneko Dokenerekin eta Drakerekin batera. Horrentzuten dira sintetizadore batzuk, riff ritmiko bat, experimentazioa, ahots hori oso ezaguna dena, eta aipatu ditugu 2002 horretan Baterik eta Okene horrentzilako kolaborazioa, eta ez da raroa. Kontu hau, hiru hauek elkarrekin ibiltzea dator, pentsa, 1989tik. Wow! Aspalditik beraz? Bai, aspalditik, BAP taldetik ibili dira hauek elkarrekin, eta ez bai bakarrikan, Jomes ere, aipatu dugula. Eta BAP sortu zen 1984an, Andoaingo hardcore talde mitiko bada, eta sortu zuten Enekok, Drakek, Andreuk eta Txampik. Baina 2089an sartu zen Mikel Abrego talde honetara, eta ez dugu lehen aipatu, Mikel eta Eneko, Eneko Okene pertsona berdina dira, anaiak dira. Eta esaten den bezala, gainontze guztika, historia. Wow. Eta entzuten ari garena, BAP da? Hoixe, BAPen bera abesti bat, bestea abesti bat erratu. Eta, BAP da euskal estenaren talde ezagunenetako bat, gero eratorri dira pila bat talde influentzia handia auki dute, eta gaina gara horretan, Andoaingo gaztetxean zeon sekulako movida. Talde pia etortzean, bakizuek Green Day etorri zala Andoaingo gaztetxera. Guain dela gutxi aipatu genuen ze urte hurrena izan zen, kontzerturren urte hurrena izan zen, edo horrelako zerbait eta aipatu genuen, bai. Hori da. Green Day etorri zen, Green Day, Andoaingo gaztetxean. Azten danean mugimendu asko deten eta gauza asko, beste un baten esplikatuko du, zerratik antzen orain beste mugimendua, taldeak sortzen dira eta musika zaitasuna sortzen da. Eta hortxe, BAP sortu zen eta talde mitikoa izan zen, baina Mikel Abregotzen BAP horretaran gelditu. Adibidez, garai horretan berdintxo, 1981an sartu zen Negu Gorriak. Negu Gorriak hasi zen urtebete lehenago, eta urtebete gerago ja lehenengo diskoarekin sartu zen Mikel Abrego, eta hortxe jarraitu zuen, bukatu zen arte. Negu Gorria bukatu zen arte, hortxe egon zen, Mikel Kazalisekin, Kaki Arkarazorekin ere egon zen talde horretan, eta zergatik aipatzen dut Kaki Arkarazo, ze gero, Nazion Reixa sartu zen ere Mikel Abrego, eta Mikel Abrego eta Nazion Reixan bergatu Kaki Arkarazo zegoen Anton Reixarekin. Aipatu dugu Fermin Muguruza,
Femin Muruza bakarkako ibilbidea hasi zuenean, hortxe zuen ere Mikel Abrego. Wow. Segitzen dugu, daude talde pila bat, Parafunk, Javi Pez, orkestariez, Anarik esaten duenean, Anari taldea gara. Ia beti, Mikel Abrego izan da talde horretako kide. Wow. Eta inoren eroni, zein egon dia inoren eronin, Mikel, Drage, eta eneko kene. Ia beti ere bai. Amaia, zugatzezea sarreran aipatu deula kirola egin behar genuela, ez? Ola ibiltzen gara. Ni nekatu naiz, gizon honen ibilbidea entzuten. Entzutearekin nekatu naiz. Eta jarraituko dugu beste egun batean, baina eskerrik asko Iñaki, gailu, bap eta negugarriak besteak beste gurera ekartzeagatik. Baina guk aurrera egin behar dugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Badator elkarrizketa akustikoa. Egon adi sekretua zela esan behar, baina sarreran aipatu dugu, zein zen gure gaurko gonbidatua. Bagoaz Gorka Hermosarekin. Fragilísimo deitzen da Gorka Hermosak argitaratu duen azkeneko diskoa. Ibilbideko 9. du jada akordeilari urretxuarrak, Fragilísimo, benetan auskorra alegia. Baina lan honek dituen 11 konposizioek auskortasuna baino energia handia transmititzen dute. Zukutu egiten du bere musika tresna Hermosak. Gozatuz eta entzulea gozaraziz. Izan akordeoizalea edo doinuetan profanoa. Ongietorri bigarren kafeko elkarrizketa guztikoetara Gorka Hermosa. Keixo. Arratsaldeon, eta ongietorri. Eskerrik asko. Sanbarako guineki gure entzulen artean baditugula akordeizale izango direnek eta profanoak direnek, baina bigarren kafean batzutan pixkat kaltzadoreakin ere entzunarazten ditugula akordoi joleak, eta saio hontan Gorka Hermosaren musika edo Iñaki Dieguezen musika edo Peio Ramirezen akordoia edo entzuten ditugula tarteka, eta bueno, zein jarriko izkio, ez dakit, hain ez ustean ez tilo harrapatuko baino gehiago. Primeran. Bueno, Gorka, azteko eta behin, konta eguzu zergatik handitzen den disko hau Fragilísimo, eta zein garrantzia duen zure bilbidean komposizionek, okerrez banaiz 2000an sortu zenuen, eta nolabaiteko mugarriara izan da, zure bilbidean? Bai, nire bizitza asko kondizionatu duen pieza bat da. Bueno, diskaren titula jarri nuen pieza horregatik, eta baita pixkat izenburu horrek usten dolako atea irikia pixkat interpretazio desberdin askoi, ez? Fragilísimo sentitzen da bat, eszenariora igotzen danean, are gehiago bakarrik igotzen zanean, edo diska bat bakarrik grabatzen dezunean, ez? Baina, bueno, piezari dagokionez, bai, 2000 urtean konposatu nuen, Granadako Festival de Musika edan zaren enkargo bat izan zen estrenaldi kontzertuan jotzeko edo han estrenatzeko, eta bertan Londesko Orkestra Sinfonika eta beste talde haundi pilo bat zuden, eta niretzako nik flipa egiten nuen, 23-24 urte nuzkan, eta nire kortatuko kamisetakin eta nire greinitekin musika klasiko mundu horretan, garai hortan nik musika garaikide asko jotzen nuen, baina bestetik gauetan The Clash edo kortatu edo Ertzainak, Osutagar edo musika entzuten nuen, orduan kriston kontraesanak nituen nire barruan, ez? Eta obrari idazteko enkargoa jaso nuenean, nuen nire buruan gan konfidantza asko, eta Alfredo Arrazil zuzendariak bultzatu ninduen hortara, eta
sentitzen nuen zerbait musika klasikoaren kontra, edo pixkat nire bizitza izandako guzti horren kontra, ez? Eta nahi nuen zerbait horrekin egin pixkat bi ikuspuntu oso kontra jarri adierazteko. Alde batetik, bizkat musika klasikoaren korseo guztiak, eta beste alde batetik musikan komertzialaren bizkat jendeari gertutasun hori nahi nuen isladatu partitura batean. Orduan, pieza hasten da zaratekin, gero zarata konbertitzen da soinua notengan, notek harmonia ekartzen dute, gero virtuosismoa atortzen da, eta piezaren bukaeran hitz egiten hasten naiz, eta publiko artean dagoen pertsona bat jeiki egiten da, eta garrasik hasten zait, eta ni berari, eta diskutitzen hasten gea, gidoi teatralizatu batean, eta bukatzen da, nik uste refleksio nahiko profundo batekin, ez? Orduan, karagan jendea flipatu zen, nik argi neuken, ni oso punkian nintzen gara jortan, eta argi neuken, gustatu edo ez, baina nitaz sekula aztuko etzirala pizkat nire intentzioa. Eta uste, lortu nola ein batean, ez? Urte hortan gero grabatu nuen Televisión Espainolarentzako. Ikusten ari gara irudioiek, streaming bitartez jarraitzen gaituztenek ikusten dute, Gorka Hermosa gaztetxo hura, eta ikusten da gainera bideoan zehar ere, aipatzen duzun evoluzio hori pizantzear, ez? Azten zera, akordoia kolpatuz, eta olako bizteralidade batetik, eta gutxinaka beste esparru batzutara edo heltzen doa, ez? Bai, eta gero horren ondoren, ni hasintzen beste musika estilo batzu jotzen, eta hor gelditutzen pieza pixkat ahaztuta, ez? Eta 8 urte berandugo edo, idatzi, YouTubeen jarri nuen pieza hori, bere garaian, YouTube hasten zanen, eta 8 urte berandugo edo, idatzizin Zelanda berriko akordilari batek, da ni flipauta, asko gustatu zitzaiola, eta partitura bidali nizaioken, da ni flipau nuen, bidali nion, nekin zeintza, baina beak urte hortan irabazi zituen mundu mailako lehiaketa handienetatik 4. Eta lehiaketa guztietan, kriston polemika zeon, ze epaimaiak argi zeuken bera izan zala honena, baina pieza hau jotzen, askok esate zuten arauak ez zituela betetzen, ze hori jendea altxatzearena eta garrasi ikastearena, eta orduan pasatzen zantoki guztietatik kriston polemika sortzen zen, orduan urte horren ondoren akordi mundilloan kristo guztiak ezagutzen nindun, eta polemikaren erdigunean zinen. Kristo guztiak zekien zeintzan Gorka Hermosa, baina inorken ninduen ni ezagutzen. Orduan hortik aurrera zizitzaizkian gonbidatzen Moskuko kontserbatoriotik, Pekingotik, Praga, Varsovia eta horlako kontserbatoria hundietik, nik bertan masterklaseak eta kontzertuak emate, eta nik flipau jenon jende horrekin, eta hortik aurrean bizitza aldatu zen, eta horregatik iruzitzean politia diskari. Grayson Mansfield zan neozelandar akordeonista hura. Hala ere, polemika hori sortu zenuen, baina akordeoiaren lehiaketen munduan, eta batez ere mundu mailako lehiaket horretan, polemika horiek edo epaimaiekiko eztabaida horiek nahiko normalak izan dira beti, ez? Beti izaten da hor, ikamikarik edo eztabaidarik, ez? Zer da, ortodoxia asko edo? Ni daukat lagun bat txisteak egiten dituena, musikaria da bera, ez akordeonista noski, ni bai, sasi akordeonista, Gorkaren ondoan oso sasi akordeonista, bai, akordeonistako lakoak zate, ez da izan bat munduko txapeldun dauden akordeoian. Alaxe botatzen du, Euskal Herrian izan dira batzuk nazioartean lehiaketetan eta emaitzonak lortu dituztenak, eta hortik nik uste sortu dela txiste horrekiko joera, baina munduko txapelketa ditan, ikamika horiek eta epaimaiarekin eztabaida horiek izaten dira nahiko ohikoak, ez Gorka? Bai, nik, izen horiek munduko txapelketa eta lako izenak nik gorrotu ditut. Zein da munduko jakirik gozoena, batentzat bat, beste batentzat beste bat. Argi dago lehiaketek musikan laguntzen dutela, nivela hobetzen, ez? Baina uste sati izala esatezuna, o debisi, uste lehiaketak zaldientzako dirala, ez musikoentzako. Ze ona, enekin esaldi hori. Eta nik alas sentitzen den, nik ez dut uste da honik munduko akordi txapeldunaik, edo trikitixa txapelketa eta txapelduna, edo bertso txapelketa, ere bai, bizkat barkatu, jo maia oso lagundet, eta askotan erdi brometan esatet, deskojona bat irutzetela, ez? Horlako poesia, musika eta horlako esparruetan txapelketak egotea, ez dakit, momentu konkretu baten, epaimai konkretu batek nahiago du pertsona bat beste bat baino, edo pertsona horrek egin duen sesioa beste batek egin duena baino, eta horrek laguntzen du pixka bate kompetitibidadea bultzatzen da, nivela hobetzen, eta badauzka bere alde honak, baina horrek dakartzan alde txarrak ere nabariak dira bai. Aipatu guri, ze fragilisimo hori 2000 garren urtean gutxi gara bera sortu zenuela,
Baina diskonetan bildu dituzun beste konposizio batzuk ere aurretik egintakoak dira, ez? Guntza pixkat biltzen ibilbide honetan egin dituzun gauzak. Bai, nik uste musiko guztiok ikasten gaudenean sartu ditugola milaka ordu gure buruarekin bakarrik, ez gu bakarrik. Eta nik gazte garaioetan pentsatzen nuen nire lehengo diska izango zala akordoi soloko diska bat, beti nahi izan dut, ez? Baina gero, hasi nintzen beste diska batzu grabatzen, eta 9 grabatu ditut, eta bandik enoken akordi soloko diska bat, eta pandemia honek lagundu nau, nola beste musikoekin ezin nintzen gelditu, behartu dut nire burua, azkenean diska hau grabatzea, eta bai, nahi nituen diskan jotze dituten pieza guztiak, jotzen dira mundu mailen asko, kontserbatori askotan, eta akordilari asko jotze dituzte, eta YouTubeen bertsio piloa daude, eta oso polita da hori ikustea, baina nahi nuen pixkat nire bertsioa grabatuta utzi, eta pixkat referentzia bezala edo pixkat... Sortzailearen interpretazioa bera hor egontze dinez. Nire buruarentzako, eta diskan daude, 25 urteko diferentzia dituzten kantak. Adibidez, Gernika konposatu nena 17 urterekin, eta Labei konposatu eta aurreko urtean, eta 25 urteko desberdintasun hortan, de pieza oso desberdinak eta pixkat nire bizitzaren momentu oso esanguratsuak diranak, edo ez da erresa izan piezak aukeratzea, eta selekzio hau egitea, baina nik uste oso momentu konkretu politiak isladatzea dituztela, ez? Gaina hori ez, bertsioa intimoa izan da, ez pixkat biluztuta azkenen bakarrik, zer da pixkat abesti horren oinarrira iristea berriro, bai, nik beti konposatetenan akordiarekin konposatzen dut, akordiarekin bakarrik, eta gutxi gora bera kantaren eskeletoa akordiarekin egiten dut. Eta normalean beti egiten dut akordi solontzako bersio bat, eta gero aztenez instrumentazioak egiten duo, trio, edo orkesta sinfonikontzako, edo behar danerako, ez baino hasierako bertsioa beti da akordiantzako bakarrik. Eta orduan bai iruditzait politia, bari diskantan esentziara pixka bueltatzea eta kantak bilutsik agertzea. Ez azkenean, musikariok nahiago izaten dugu beste musikariekin jotzea, bakarrik jotzea baino egia da, gure ordu kopuruak guztira ikusita ordu gehiago pasatzen ditugula bakarrik bestekin jotzen baino. Eta politia iruditzen zait, pieza hauek gehien bat bakarrik jotzen dirala ikusita, nik ere beste musiko batzuekin jo ordez nik ere bakarrik grabatzea, ez. Instrumentuari berari helduta Gorka, eta instrumentuaren evoluzioan momentu batean konturatu ziren bat musiko, ez? Instrumentu hau ze bersatila dan, tipo batek bakarrik hartu eta akordiarekin egin dezake emanaldi bat, bi eskuekin eta noski bi instrumenturekin, akordoi batek ezker eta esku bi instrumentu desberdin dituelako, eta hori ere badu instrumentu honek, ez, gutxik espezela, bakarrik asko sor daitekela, eta ziurrenik disko bentzuten duen, eta akordoi munduan profano xamarra den horbaitek pentsatuko du, baina hor pertsona bakarra ari alda jotzen, ze hori lortzen da akordiarekin, esango nuke instrumentu gutxiekin, espezela. Bai, agian pianoarekin edo organoarekin bakar, edo gitarrarekin pixkat, ez, baina bai, akordiarekin bereziki. Eta nik uste hori izan zala akordiaren exito handina 19. mendean inventatu zanean, ez. Ordura arte, berbena bat iteko behartzen itun, pandero jole bat, gutxinez, eta albokari bat, edo txistu jole bat, edo melodia, eta ritmo pixkat, ez. Edo harmonia iteko, gitarra eta hotxa, edo baino beti bi instrumentu, ez? Eta pianoarekin lortu zeiken hori, baina zintzen un pianoa eraman toki batetik bestera. Eta akordiarekin lortu zana izan zen, instrumentu harmoniko eta melodiko bat eukitzea, non nahi joal izateko. Eta nik uste pixkat hori izan zala akordiaren edabide hain azkarraren lehenengo zaugarria, zorun bai noski. Iniz aipatu dugu saiontan, instrumentu batzuk uste baino garaikideagoak direla, eta akordia oso dela garaikidea, nahiz eta jendeak tradizioan errotuta oso atzera begira aurki dezakela uste duen, baina 19. mendean edatu eta horren amaiera aldera edo hasten da, ez, bere gori-gorian edo borborka, bai. Baina politia da betxa, bi gauzak ez kontraesan bada, euskal kulturan oso errotu dago trikitizada akordoia, soinua, esan da. Soinua, baina alde batetik orain dela oso gutxikoa da, ez da tradizio luze bat, baina politia da bestetik ikusten nola hain berandu iritsita, nola sartu da hain azkar euskaldun guztion bihotzean, ez? Disko hau martxo bukaeran argitaratu zenuen, aurkezpen fisikoa izan zen Kantabriako Unibertsitatean, aurkezpen digitala intzen Frederic Deschamps-en live show Facebooken, hor prentsa baran jartzen duenez, da akordoi jotzaien artean audientziak gehien duen online programa. Gure amintzat justo gentsa eginen itzaiten tradizioa eta izan da edo bada pixkat oso herrikoia, ez, instrumento herrikoi bat, plazarako musikatresna hori ez eskusoinarekin batera,
Baina ikusten dugu hori unibertsitateetan eta orkestuta, mundu akademikoan ere badaukala bere ibilbidea, kontserbatoriak aipatu dituzu, orkesta sinfonikoak, hor badauka beste ibilbide bat ere. Bai, nik uste azkenengo 25 urtetan asko betu dela hortan, ez? Diska orkestu nahi izan dut Kantabriako Unibertsitatean pixkat hori azpimarratzeko, ez? Nola akordeiarekin iritsi daiteken unibertsitaderaino eta nola unibertsitateko musikologia fakultatea egon daiteken interesatua gure lanean, ez? Eta bai, orkesta sinfonikoekin, estatu mailan okinon zortean izan itzala orkesta sinfonikoekin lehengo akordelaria jozona 1998an, eta gaur egun urtero 5-10 akordelarik bai jotzen dute orkesta sinfoniko batekin estatu mailan urtero. Orduan esanet, lehen oso ezoizkoa zana, orain asko normalizatu dela eta lortu degula nik uste gure generazioko akordelari ezberdinok lehen esan dituzu Iñaki Dieguez, Pello Ramírez, edo Iñaki Alberdi, Angel Luis Castaño, Euskaldun akordelari pilo bat daude, bizkat, kontserbatorio eta nivel horietara eraman dutenak, ez da pertsona baten lana bakarrik, baizik eta kolektibo handi batena, eta bizkat denon artean lortu nahi usteet. Disak ere badaka oso soinu garekidea, adibidez nahi entzun eta berala harrapatu nindu una beste izan zen Paternoster, eta niri burura etorretzaiten adibidez, ezagita Aitor Etxebarriaren lana jarraitu dezun, Nilisen part bat egin duen diskoa, eta ostras hau, bere moldaketekin edo pianoarekin edo sartu ziteken lasai asko disko horretan, edo zen pelikula baten soinu bandan edo sartu ziteken, orduan akordeia bera ere hori garaikidea da, izan daiteke esperimentala, izan ditazke erpin eta adarpila bat. Bai, nik uste gure belaunaldi honek, akordearion belaunaldi honek egin duena da pizkatak akordeia hitza aztea, ez, eta musikariak, eta nik lehen esaten nuen, ez, nik akordeia jotzen nuen, baina kortatu gustatzen zitzaidan, eta Lapoia Record, eta sinitzen taldoien bersioak egiten nik akordiarekin eta nik abesteko, eta hori bezala flamenko musika gustatzen zait, gitarrarekin jotzutena akordiarekin jotzen dut, eta berdin da azkenan akordiarekin edo ze instrumentoarekin ez azkenen, da musika egitea, eta bai da egia gure instrumentoa esparru askotan ez dela landu, eta orduan pixkat ez jakintasun horrekin iristen zanen musika berri batera, jendeak gelditzen dela flipatuaz, timbre hori edo soinu hori ez dute ikusi arlo edo esparru horretan, ez? Baina ez jakintasun hori nahi oso politia iruditzen zait, ez? Eta lotxa gutxire bai, ni saiatu naiz, jodet jazz musikari askokin Paquito de Rivera, edo Jorge Pardo, alako musikoekin, edo musika klasikoan hori orkesta sinfonikoekin, edo flamenkoekin Jose Luis Monton, eta musiko handiekin, edo popean, ez dakite, India Martínez, edo jende oso ezagunarekin, arlo guztietan, nik musika egitaz ideiarik ere ez euki gabe, baina lotxari gabe jute zanen, eta komplexu gabe jute zanen, eta ikastea, eta pixkat zure bihotza hor jartzea, azkenen berdin dio akordeia, biolina edo beste instrumentua jo, ez? Hor, aipatzen duzu Gorka, noski, musika hauetaz gehiegi jakin gabe, baina hor badago oinarri bat, badago hizkuntza baten menperatze hori, urte askotako lana, eta gero hizkuntza horren barruan, esan genezake, ez dakit, dialektoetan edo murgiltzen zarela, ez? Badirela, aldakorrak diren, baina oinarria musika da, eta musikari dena bada musikari zerbaiterako, ez? Bai, nire oinarria kontserbatorioa da, nik musika klasikoa ikasi nuen, 18-20 urte nituen arte sekulan nuen musika herrikoia jo, eta nire musika herrikoia etzan trikitixaren musika, baizik eta hori, punk musika, hori zan nire musika herrikoia edo nire belaunaldiaren musika, ez? Eta gero, bai, hasi nez pixka bat, Zumarrako trikitixa, eta pixka erroietatik Iparragirre edo erro tradizionaletatik joaten, ez? Baina, hori, azkenan bakoitzak egin dezala nahi duena. Baina bai, noski lehenengo guztiaren gainetik base bat dago, ez? Eta nire kontserbatorio irakaslea naiz, eta uste eta asko aldatu dala, ikuspuntua dela 30 urte edo gaur egun, nik uste gaur saiatzen gala irakasle guztiok base bat ematen ikasle guztiei, gero beraiek nahi dutena egin dezaten, ez? Eta base hori oso ondo etortzen da, bai trikitixa jotzeko, bai flamenkoa jotzeko, edo musika garaikidea jotzeko, ez?
Bueno, luze arituko gara oraindik Gorka Hermosarekin, baina kaso lehenengo pieza entzuteko orduari iritsi zaigu. Alabei izango da eskainiko duzun lehena. Kantuaren inguruan zerbait kontatu behar diguzu Gorka, edo entzuleari birjintasunez utziko diogu gozatzen? Bueno, asko gustatzen tituloa, ze Euskaldunak ez direnentzako oso polita da, oso hitz polita da Alabei, eta jende guztiak kriston oso... gauza pilo batek hartzizkizu burura, ez, oso irikia da, eta pixka de Euskaldunekin konplizidade puntu ez, ozien Euskaldunek badakit zer dan, eta dago kanta esplikatu beharrik, baina konpokoi gustatzen zait pixka ez esplikatzea baita, eta guztia hor bakoitzen interpretazioan, ez, eta bai, oso argia da, zer esan nahi duzun berarekin. Beno, Alabei entzungo dugu, badoa Gorka Hermosa gure gune akustikora bidean, eta segituan akordoia soinean hartu, eta izango dugu, hain zuzen ere Alabei eskaintzeko moduan. Bigarren kafearen laborategian prest dugu Gorka Hermosa Alabei eskaintzeko.
Hortxe Gorka Hermosaren lehena, eta ikusi bezala, zoragarria. Eta inor zalantzari bali mazunen aipatu dugun horretan, soinu bakarrarekin pertsona batek sor dezakenaren inguruan, ze zuek entzuleok mikrofono bitartez entzun duzue, baina hemen kaskoak kendu eta soinuaren energia hori somatzea, nik uste, badaino gehiago zuztean harrapatzeko moduko dela. Zertzen hobeto, jartzea kaskoak edo kaskoak entzea? Egia da kaskoak kenduta salako akustikarekin oso ondo entzuten zen, zoragarria zen. Bueno, ari gara, Gorka Hermosarekin, Fragilísimo diskorren inguruan, eta gustatzen zaigu, hor erdiko tartean produkzioaren inguruan ere aritzea. Diskoa Munriberren grabatu duzu, grabatu zenuen, Fernando Macaiaren laguntzaz. Nahiko estudio kuriosoa da, ze Fernando Macaiaren ibilbidean, haren ingurutik ibili diren hainbat musikari ere ikusi ditugu, izan Kike González edo Diego Basayo, Mark Johnson bezalako bakarlariak eta bapatean akordeonista bat haren gana. Egia da horretik ere bazen utela, alako harremanik. Eta ez dizugu zuri galdetuko, ze Fernando Macaia berari galdetu diogu, nolakoa izan zen Gorka Hermosarekin eta akordeonista batekin grabazio hori egitea. Hola, buenos días. Bueno, pues yo ya conocía a Gorka, ya había grabado alguna vez con él. Sigo kontatzen, Fernando, ezagutzen zuela Gorka. Es un tío muy, ¿cómo decirte?, muy generoso, un artista muy generoso. Artista eskuzabala dela eta conmigo en un disco que estaba produciendo a Luis Auserón. Luis Auserón ekoiztutako disko batean parte hartu zuela. Tuve la oportunidad de grabarlo, de escucharlo. Y claro, Gorka es un músico increíble, ¿no? Es un músico... Eta Gorka musikari zoragarria da, orduan izan zuen aukera ezagutzeko. El estándar que la gente piensa que es un acordeón. Y bueno, la verdad que Gorka lo tiene bastante claro. Gorka gauzak oso argi ditu grabatzerako orduan. Entonces, él sabía exactamente lo que quería y la forma de grabar. Entonces, realmente... Bazekin zer nahi zuen, nola grabatu. Esta produkziorik egon. Porque tiene clarísimo más que nadie cómo quiere que suenen sus discos o cómo quiere que suene su acordeón. Entonces, en ese sentido, ya lo había grabado. Y siempre es un placer escucharle y poder ayudarle y grabar lo que quiera, ¿no? Ojalá que podamos repetir alguna vez más. Eta grabatzea, eta, gehiagotan hori egiteko aukera dagoen. Nolako izan da, Fernando Macaiarekin grabatzea, esaten izun bezala Gorka, akaso ez jakintasunetik, baino rock kantautoren giroan, pop rockaren eta rockaren giroan ezagunagoa den musikari puxka eta produktore puxka, baina akordeoiaren munduan akaso berarentzat ere izan da, lehen pauso batzuk ematea edo zurekin alako deskubrimentu bat egitea, ez? Barkatu, Gorka, segundu bat, mikrofonoa iriki behar dizu dela, horren bai. Lehenik eta bai, kriston ilusioa indit. Ero no espero. Fernando da nere oso laguna. Kriston tipoa da, pasada bat. Hori lehenengo gauza, eta garrantzitsuena, eta beste guztia kondizionatzen duena. Gero da musikari bat itzela. Oso tipo modestoa, baina hori Kike González, Mikel Erentzun, Diego Basayo, Auserón Anaiak eta Del Tono zen urte pilo bat eraman dituz. Dauke ibilbide bat pop rock musikan itzela eta oso pertsonala eta jende askok bilatzen du Fernando. Baiz oso sonido propioa duen tipo bada, ez? Pasada bat eta oso sensiblea da eta pixkat berak esan duen bezala, grabazio askotarako ditzena horla kantautorekin, azkenean da momentu guapo bat pasatzea behaiekin eta jende oso interesgarri asko ezagutet berei esker. Eta diska hau grabatzerako orduan, nahi nuena zan lagun bat, ez? Nik zain mea, Fernando, jarrizkiazu mikrokola eta utziazu paken. Emaio zurrek, botoiai eta juntzaiz mesede. Kristolo lotxa matezian, akordia bakarrik, ez dakit, instrumento gehiokin, ez dakit, baina horrela, nion inorri txapaman. Eta baita nahi nuen pixkat, hori fragilísimo edo esentziarako... Intimidade hori bilatu. Orduan behar dezu benetako lagun bat, esateko behitu, maio zurrek botoiari juntzaiz, problema igualin baukatu txingo zaitut, orduan, igual nuzken, 2 o 3 ordutako txurroak, egun batean grabatu non diska guztia, goizen gero bakin bazkatza junitzen da gero txalden. Grabatu nituen kanta bakoitzetik 3 toma,
eta gero aukeratu genuen toma honena, fallito txikiak ere bauzkate, baina ez zitzaren beste importa fallito txikiak, perfekzioa ez zitzaren importa baizik eta hori. Egi hori egotea. Bai, egi hori eta intimidade hori mantentzea, ez? Orduan oso erretxa eta oso azkarra izan zen, baina bai behar nun lagun bat, ez? Eta musiko hainun bat, sensibilidade hori ulertu zezakena eta konfiantza hori mazte zezakena, ez? Ba, hori ere kontatu digu, galdetu diogu, gustatzen zaigu friki xamar jartzea saio hontan, gero batzutan muga jartzen dizkit, batez ere goiurik, gaur ez da gurekin entrevistan, baina mikrofonazearen inguruan, nola egin den lan, ze akaso, noaite pentsalezak egun, akordoi bat, mikro bana, eta bai, askotan mikrobanarekin egin daiteken zerbait da, baina horren inguruan ere galdetu diogu Fernando Macayari. Pues bueno, la grabación del acordeón, en este caso, creo recordar que pusimos 2 micros, derecha e izquierda. Bi mikrofono jarri genituela, gertu, ezker eskubi. Y luego sí dos ambientes de sala, beste lejanos, sala ambiente urrunago, pero bastante más lejanos, que son los que hacen un poco, que captan un poco esa aretoaren reverberazio hori edo sala efektu hori hartzen dutenek. Y creo recordar que teníamos un tercer micro de cinta, como en el centro. Tendría que revisarlo, pero bueno, creo que es que... Denbora pixkat pasada eta ez da ondo goratzen Macay horren inguruan. Es una cosa, o sea, siempre que grabamos, pues a veces se hacen prueba-error, ¿no? Y pues, grabamos un poco, escuchamos si nos gusta por ahí y ahí seguimos ese camino. Akats probatik ere aritu gara lanean. La grabación de Gorka, ya te digo que ha sido... Baina Gorkaren grabazioa un tanto especial porque oso berezi izan da, ze Gorkak es un tipo, bueno, las obras que tiene son tan complejas, bere obrak hain konplexuak eta y largas, eta luzeak ere badira, que necesita un espazio bat behar duela, un espacio de tiempo, denbora y de relajación, digamos, baita relajazioari dagokionez. En este caso Gorka estaba metido en la sala, eta kasu honetan bera aretoan zegoen, grabando libremente, sin tener que dirigirse a mí, ¿no? O sea, digamos, se abstraía un poco de lo que es el mundo de la grabación. Y él se metía en la sala, solo. Eta bera aretoan bakarrik sartzen zen, eta ahí estaba haciendo sus tomas. Eta hortze bilen bere lana egiten. Y luego capturando, yo intentaba capturar lo mejor posible el sonido. Y luego él ha elegido... Bueno, Gorkak kontatu digun hori ere berretsi du Fernando Macayek, eta esan digu batetik, besarka bat emaio ze Gorkarin ere partez, eta bestea, azpimarratu behar da jabetak ere egin duen lana, ze, bueno, grabazioa Monriberren egin duzue, baina gero Gorka egonda, ez, masterizazioa dagokionez, ez dakit reberrarekin ere jolasean ondoren aritote zeraten, eto ja estudiotik bazekarren, baina Javi López Jantorekin, jabetarekin ere aritu zara ondoren lan hori egiten. Bai, hori lagunekin azkenen, ez? Jabetare oso lagundetan grabatu ditut nire azken 5 diskak bere estudioan, eta bai pixkaten mezkla iterako orduan, eta bueno, edizio gauza txikiak egin ditugunak, bai jabetarekin egin ditugu. Bueno, azkenen baien artean ere erlazio oso ona da, eta ni oso gustora naho biekin, ez? Eta jabetakin beste diska batean lanean genden, eta pixka paraleloki Macayaren gana joan ordez hemen itzen genuen dena, oso politia izan da olako bi tipo ukitzea eta bakoitzak bere ikuspuntua ematea, eta nik uste asko aberastu da la grabazioa bi hoiekin, ez. Horre, aipatu behar dugu, diskori osatze aldera, Raquel López Laianok egin duen diseinua, argazkietan Fernando Fuente, Enrique Gutiérrez, Jo Hillera ere badago, Pilliniren Espainiako sedeak edore lagundu du disko sortzen, Kantabriako gobernuak berak, bueno, izan dituzu hor babesak eta oso Pillini zala izan zara urtetan, ez duzu hor zalantzarik izan, baina tira, disko horretan izan dituzu hainbat eta hainbat lagun, eta diseinua bera ere, diseinua ederra da, ez, akordioaren auspotik agertzen dira kantuen izenburuak, bueno, hor ere ez dakit lagun giroan edo, baina aritu zara taldetxo baten babesarekin diskori osatzen. Bai, bueno, lehen esan dut, grabatu nahi nuen lehengo diska akordi soloaren azala, eta 20 urte nituenetik oso argi noken zeintzan portada. Fernando Fuentesen argazkia hau da 2000 urtekoa. Eta ordundik oso argi noken portada hau izan bartzala. Orduan, 20 urte berandugo ditu nion Fernando Fuentesi dela oso laguna baina dela urte asko nola ikusten. Eta joa zemuz espaldiko eta goratzen egin zenian argazki hau, ze argazki, ze bai, kontzertu ontarako behitu barko nuke, eta bueno, aurkituzun bakit oso tipo ordenatua dela, eta lortuko zela argazkia. Eta bai, argazki horrekin portada egin dugun, nik uste, ez zuela askoz gehiagorik behar, eta gero Raquel López Labiano da jabetaren alaba, eta asko gustatzen zait berak egiten dituen diseinuak, eta bai, esatezunez, barruko diseinu guztia berak egin du, eta pixkat portadaren estilo berdineko argazki batzuk hartu ditut, Enrique Gutiérrez Aragon, eta Joaquin Hillerarenak,
pixkat atmosfera hori mantentzeko. Nik uste oso diseinu garbia dala, eta baina, bueno, Rakeleko zoran politia egin dela bai. Bueno, gero galdetuko dizugu gehiago, hainbat estiloen inguruan zure diskografian aurkit dezakegu Tango Sofi, bueno, Tango oso presente onda, Flamenko etxea, egin dituzu Paco de Luciaren inguruko omenaldi eta lanak, Heterodoxia izenekoa, L. Lauaxeta, Lorca, hainbat eta hainbat referente, Blanchard Stringsekin ere egin zenuen, duela oso gutxi gainera argitaratu zen lan hori, eta Fragilissimo ari gara orkestea, baina galdetu nahi dizugu Iparragirreren inguruko omenaldi horren inguruan ere, ze kanta hori inguruan bizi zara azken urtebetan, baina Euskal Herrira bidai asko egitea egiten zaizu, batzutan elkarrezketengatik eta askotan emanaldiengatik. Hainbat talderekin ere ikusi zaitugu, Alos Kuarteten azken bira horretan, badituzu hainbat emanaldi orain ere datozen hilabetetara begira, baina Iparragirreren omenaldi hau Urretxutik mundura ere hortxe da, eta tartean bueno, hemen ere hainbat lagun, ze abia puntuan mintzat Jon Maia, Gontzal Mendibil, Easo Koroa, Blanchard Strings ere bazen ituzten. Nolakoa da, Beharreon urte igarota Iparragirreren inguruko Gorka Hermosaren omenaldi hortarako hartutako lizentzia edo zer da sortu dena? Erdi brometan, erdi serio izatet, ez dagoela ezer universalagorik herrikoia izatea baino, ez? Zure denok daukagu herri bat, denon herria da munduko onena, nerea bai bentzat, Urretxu Zumarra. Eta, bueno, ni jaio nintzen Urretxun Iparragirre kalean, bere etxetik 200 metrotara, eta ikastolara joten nintzanen, gunean 4 aldiz pasatzen nintzen bere estatuaren aurretik, justo nire etxe aurrentzena, eta txaldetan, baloiarekin jolasen ibiltzen ginean, jolasten genuen berari buruan ematea. Eta beti eukidet hor zor bat Iparragirrerekin, ez? Sekula ez da Iparragirren bersio bat egin, baina beti noken oso presentez noiz betien zerbait egin barra nuela, ez? Da, dela 3 urte hasi ginen Urretxuko udalarekin pixkate plangintzan Iparragirren urturna nola izango, zer egingo, eta basantziaten politia izango zala, obra handi bat idatziko banu horren inguruan, eta kriston erronka izan da, ze, 45 minutako obra da, Iparragirreren kanta ezagunenak eta nire kanta ezagunenak nahasten dituenak, eta pixkat Iparragirreren hitzak hartuta nire bizitza kontatu dut. 6 mugimendu dira, eta mugimendutik mugimendura bertso batzuk daude Jon Maiarenak, nik gaia jartzen nion, eta berak izugarrizko lan politia egin du, eta gero errezitatu batzuk ere egin dizkit 5. da 6. mugimendurako, pieza bukatzen da bere Gernika, eta nire Gernika, pixkate bion, bere Gernika 19. mendeko Gernika, nerea 20. mendekoa, eta pixkat 21. mendeko Gernika, edo 21. mendeko euskal identitatea zein izango, eta hor Jon Maiak oso hitz politiak idatzi ditu, oso sakonak, eta nik uste oso arronago da, orkesta, koro, akordoia, antzako obra bat, rezitadorekin, Jon Maiarekin, eta gelitu da nik uste oso bitxiak, uste saiatu gala Iparragirren musika gaurkotzen, eta beste ikuspuntu oso desberdinetik hartzen, bere melodiak txikitu egin ditut, eta parte txikiak hartu ditut, batzutan osorik azalduz, beste batzutan bakarrik gino txikiak botaz, nik uste nahiko buelta handia eman dio dela, eta oso posik gelitu naiz, Trinitate plazan estrenatu genuen, ETBek grabatu zuen, eta aurre ikusita zegoen gero Vancouverren, Buenos Airesen eta Moskun egiteango orkesta eta bez batzekin, baina gero pandemia etorri zen, eta hor gelitu izan, Urretxun ere oraindik ez dugu egin ahal izan, ekainak 20an egingo dugu Urretxun, kontzertu handi bat, eta ekainak 11an baita Tolosan izango gara, Leidorren, Odeiertze abes batzarekin, Marina Pardo mezzosopranoarekin, Blanchard Strings eta nineu, baita Urretxutik mundura egiten, eta bukatutakoan, azkenengo konpasak dituzunen, eta gero estrenaldiaren ondoren ez, gelitzen zu sentsazio bat, zor bat ordaindu dezula, ez, txikitatik hor oso barruan zen nuen zerbait, eta nik uste hor gelituko dela betirako, ez, sentsazio hori dauket, oso lasei gelitu nintzen bukatutakoan. Galetu behar nizun hori, ez, estrenatu zen duten, baina iaia estrenatzeke dagoen lanaren tankerare hartzen du, ze hor geldialdi hura, eta bueno, mantxo ez, eta berriz ere martxan, baina askorentzat oso berria den proiektu bada, naiz eta hilabete batzuk estrenatuta badara matzan, ez da egit horrek alako sentsazio arraro xamarra sortzen dizun, baina oraindik ere nora joan eta bertan oso berria delaren sentsazio hori izango duzu ere.
Bai, pandemia honek ekarri duena da, urte eta erdi daramagunekin, eta nik urte honetan, justu pandemian hasieran neuken diska bat aurkezteko Madriden apirilean. Gero, Blanchard Stirlingen diska aurkeztu barnuen Berlinen ekainean. Fragilisimo diska hori aurreikusita da neuken aurten gorako aurkeztea eta Iparragirrena aurten aurkeztu barnuen gauza pilo bat eta gelitu dira hor erdia aurkeztuta edo eta zuk esatuzuna ez bendik pixkat envoltorioa iriki gabe bezala daudela den sentsazioa daukagu eta espero horrengo urtean edo mendi bi urtetara gauzatu alizatea ez nik nire proiektuak ez dira rock talde batenak bezala esan nahi ez dira ez daukate gaurko tasun handirik edo ez dira urte bateko konsumo azkarra egiteko gauzak, baizik eta hor gelditzen diranak, ez? Eta nik uste mendiko 20 urtetara espero, Iparragirren obra hau jotzen jarraitzea, obra hau jotzen jarraitzea, orduan, indako lan bat da, eta ez da presarik eukibarrik, ez? Ditugu kontzertuak horrekin urrengo urtetan, eta disfrutatuko ditugu. Filosofia ona da hori, Iñaki nik uste bigarren kantu entzuteko moduan garela, ez da? Bai, Anantango horren bila joango gara, eta badoa gure egune akustikora Gorka Hermosa. Kafearen gune akustikoan Gorka Hermosa prest, Fragilisimo ari zegu orkesten, eta Anantango izango da eskainiko digun urrena.
Hortxe Gorka Hermosaren bigarrena, Anantango hori eta segituan gure elkarrizketa gunean izango dugu. Azken txampari heltzeko galdera gutxi batzuk oraindik badauzkagu eta egiteko, eta oraindik entzun behar dugu bere diskorretan agertzen den azken kantua. 11 variaciones sobre Libertango, eta bat dugu gainera gogoa hori ere entzuteko. Baina, Gorka, gure entrevista akustiko betan, izaten dugu normalean letradun musikarekin entrevista asko egiten ditugulako, alako, letren analisi edo sarraski izena duen tartetxo bat. Normalean goiurik egiten du, baina gaur niri egokitu zaite hori egitea, eta zuzenean egingo dizut gainera. Ze fragilisimon edo fragilisimon bada zati bat non zer goiuri? Esan. Nola zuzenean? Zuzenean egingo dio dela? Jarri gabe sarraskia? Sarraskia jartzen nahi duzu, nola esan diazun laburra izan da, ez dakizula sarraskia zen edo ez, nik duda gindet, baina bale. Sarraskia zala bakareko juriren zako. Claro. Nik uste dut, gaurko gonbidatuak eren berezi duela, hau entzutea. Bale, gure sarraskiaren sarrera, gurgo juri, gure sarrera, epala, orain txemen nahi duen agarizezkin nazten, gure sarreraren kareta honakoa da, baina ez dugu inorre ikaratu nahi Gorka. Sarraskia. Horrela egiten dugu jurik, eta artistei beldur puntua sartzen die gorputzean, ze euren letren inguruan galdera zaiak egiten ditu. Baina nereak erresak dira oso fragilisimon esaten duzu, uste duzula, aurkitu duzula erantzuna galdera handi horri. Giza pentsamenduaren lokomotoraren izan den galdera horri erantzuna. Zergatik? Eta zergatik ez esaten duzu. Eta erantzuna zuk zeuk ematen diozu horri. Kontzeptu horok edo arrazonamendu horok baduelako baldintza bakarra eta baldintza hori ikuspegia, enfokea bera dela. Dena, bakarrik, dena, bakarrik, dena, fragilisimoa da. Oso euskorra da. Hitz horietan adirazten duen bezain euskorra da, Gorka Hermosa, euskortasun hori oso zure sentitu duzulako iritsi zara mugarri hortatik onaino? Aldera zaila, Bai, bestek esan marko lukete edo ez dakit. Nik nire burua sentitzen beti estremotan, ez? Baita hori fragilisimon islatzen saiatu nintzen bi estremoak, ez? Eta nik konstanteki horrela sentitzen ez, bi estremotan eta oso gustora nago, eta horrek ematen di zentralidadea, ez? Bi estremoak ezagutze hori. Orduan bai sentitzen ez oso hauskorra eta oso fragila eta nik uste oso sensiblea banentzela edo baina baita gogortasun puntu bat edo energia asko badukat punki aktitude hori mantentzen saiatzen naiz eta azkenean aurrera jarraitzea, zer gauza gertatutare, aurrera jarraitzeko energia hori badudala, ez? Orduan bi gauzak batea, ez dakit aurrera jarraitzeko energia hori, ez dakit beldurra ote dan, azkenan mutur horiek edo ikutu iten dira, ez? Azkenan fragilidadea beldurra eta beldur horren kontra ez dakit pixkat impostatzea pixkat segurtasun bat edo ez dakit. Nik uste oso luta dudela bi muturrak. Eta Paternoster izeneko kantu horretan, eta lehen ere Iñakik ere referentzia egin dio, etengabe galdetzen duzu, who is Paternoster? Ez gara Paternosterren itzulpen eta gure gizarteko akaso zentzu erlijiosoan gehiagin murgilduko, baina galdera litzateke, Paternoster horietako bat, zure aita akordonistiko horietako bat izan da Astor Piazzolla? Edo izan du eragin berezia zuregan? Bai, noski. Nik uste akordiaren munduan daukagola musika garaikide asko, edo akordi modernoaren munduan, musika ez tonal asko oso zaila dana entzuteko, eta bestetik musika herriko akordia, eta Piazzolla pixka da bi muturroien arteko lotura, ez? Edo jakin izan zuen bi muturroiei benetakotasun bat ematen, eta guztiz berritzen, ez? Eta berak hartu zuen tango zaharra, eta guztiz eraldatu egin zuen musika klasiko eta jazzaren influentziarekin, eta distantziak nik ez daukat talentu hori, baina bai saiatu naiz pixkat gure musikarekin ere pixkat buelta hori ematen, ez? Lehen esaten musika herrikoi gure
gure gaztaroko txotna musika hori, musika herrikoia euskalduna ere bai, fandangoak eta flamenko musika estatu hegoaldekoa eta pixkat musika guztia hauek hartzen da pixkat buelta bat ematen, ez Piazzolaren influentzia handi batekin bai. Gainera diskoko azkeneko abestien, ez? Egin dezu hor justo Piazzolaren libertangorin variazioak. Bai, bukatu nahi nuen diska Piazzolari omenaldi bat egin ez aurten gaina egiten die 1 urte bera jaio zanetik eta modu politxoa iruditzen zitzaidan diska bukatzeko, ez? Horrekin agurtuko dugu, libertango horren inguruan egindako variazio horiekin Gorka Hermosa gure set akustikora joango da berriro, baina alde egin aurretik Gorka, esker mila gurera etortzeagatik, esker mila zure musika eskaintzeagatik, ikaragarri gozatzen ari gara, eta nahi duzun arte, izango dugu aukera disko gehiago ezagutzeko, eta zure bilide musikalen ere bigarren kafeak hartzeko. Eskerrik asko kriston goza izan da, eta akorde hain ondo ezagutzen duen pertsona batekin elkarrizketa bat ikia, eta sortzen dezuen ambientea, eta super gustora honez, eskerrik asko. Plazer bat izan da, Gorka, soaz libertan hori prestatzera, eta guk gozatu egingo dugu noski, esan da bezala Gorka Hermosaren musikarekin. Bigarren kafearen gune akustikoan, prest dugu gurekin Gorka Hermosa.
Animali hutsa, Gorka Hermosa. Eskerrik asko, eta zuei entzuleoi, hurrengo arte. Aio. Keep calm and bigarren kafea.